Kaixo! Ekoetxera txangoa prestatzen ari gara. Badakigu bidea, mapan egin duzue, eta badaukagu autobusa prest, zuek egindakoa ere bai. Baina autobusean nola jesarriko garen jakitea falta zaigu. Orduan orain pentsatu behar duzue, zuek norekin jesarri nahi duzuen, eta klaseko beste guztiak norekin jesarriko diren. Orain, paper batean autobusaren marrazkitxoa egin dezakezue, eta bertan ipini non joango dan gidaria, non jesarriko dan keltze, eta non jesarriko zareten zuek. Horretarako nik bidaliko dizuet ume guztien izenak eta argazkiak. Eta zuek erabaki aurrean, atzean, leihoan, pasilloan, non jesarriko den bakoitza. Eta gogoratu, nitaz aparte, Pablo eta Sorkunde ere etorriko direla. Pablo eta Teacher, bale? Ume guztien eta irakasle guztien izenak ipintzen dituzuenean, gero zenbat gaude autobusean, eta zenbakia idatzi marrazkian. Hemen dituzue gelako lagun guztien izenak eta argazkiak. Izenak letra larriz eta xehez idatzi ditut, zuek nahi duzuen bezala idazteko. Apurka bagoaz txangoa prestatzen, gutxi falta daia. Eskerrik asko lagunok!